Azken izerditantak bota dituzte kirolariek, amaitu dira partidak, lasterketak, lehiak, eta hausetan, azken asteburuari egin diogun argazkia. Gertu izan zuten urrea, Mikel Oiartzabalek, Miguel Merinok, Martin Zubimendik, Unai Simonek eta Jon Moncayolak. Baina zilarrezko dominarekin konformatu bari izan zuten, ez da gutxi. Espainiako futbol selekzioak galdu egin zuen Brasilien aurka finala, luzapenean. Eta euskal futbolariek ezin izan zuten urrea kolkoratu. Alberto Munarriz waterpolo jokalaria ostera dominari gabe itzuliko da Tokiotik. Espainiako selekzioak Hungariaren aurka galdu baitzuen brontzerako lehian. Enmarkatzeko modukoa da euskal kirolarien jokoetako podiumeko irudia ahazteko saia. Beste hainbat une ahaztezin ere utzi dizkigute jokoek. Azken egunotan, 20 mundu marka utzi baitira. Julimar Rojas, Caleb Dressel, Karsten Barjon, Tayana Somaka, Australiako eta Txinako igerilariek, den-denek historia egin dute. Markak ezin hobetu arren historia idatzi du ere Eliek Kipchogeik maratoia irabazita. Historiako maratoilari honena zen favoritoa, eta erakustaldia eman zuen Saporoko kaleetan. Ez markagatik, Saporoko baldintzak ez baitziren egokiak marka esanguratsu bat egiteko. Bai ordea, lasterketa kontrolatzeko izan zuen gaitasunagatik eta erakutsi zuen nagusitasunagatik. Korrikalari keniarrak bi aldiz irabazi du urrea maratoian olimpiar jokoetan. Hiruk bakarrik lortu dute balentria hori, Abebe Bikilak, Balde Matiapinskik eta berak. Berak jarritako marka erronka ezin izango gainditu Zifan Hasanek. 1500 metrotan erritmoari ezin utzi eta brontzesko domina eskuratu baitu. 5000 eta 10000 metrotako probetan lortu du urrea. Jokoen zurrunbiloan sartzean denboraren nozioa galdu egiten da. Eren egunak iaz dirudi eta era berean ohartzerako bukatu dira. Amaitu da bai, gu ere iritsi gara helmugara. 3 urte barru ikusiko dugu elkar. Kaixo Tokiotik, Tokioko Olimpiar Jokoak bukatu dira, atzo izan zen itxiera ekitaldia, eta gaur astelena Olimpiar Jokoen balantzea egiteko ordua da. Bueno, beti jardunak eta holako osnarketak edo balorazioak iten dianean, arreta jartzea dominetan, ez? Baina nik kasu honetan zenbaki baten jarriko nuke, ez? 31 euskal kirolari izan dira Tokion, eta uste gurea bezalako herri txiki batentzat oso garrantzitsua dela, ez? Kopuru oso ona da, eta horri balioa eman behar diogula, ez? Dominak domina, emaitzak emaitza, ez? Eta horrek erakusteu zelan egiten nahi den eta segitu ezkeo, pues ziurrenik kopuru hori gora egiten jungo da. Eta emaitzei dagokionez, nabarmendu dominak, ez? Hiru izan dira, Maialen Txorrautena, aldekakoetan, eskubaloian eta futbolean, ez? Eta nik batez ere, Maialen Txorrauten kasuan nabarmenduko nuke azkenen hiru dominekin bihurtu dalako euskal kirolaririk onena Olimpiar Joko batzutan. Eta bestetik ere iruitze zait Olimpiar Joko hauek albiste on bat utzi dutela eta dala agertu dian kirolari gazteak, ez? Hor etorkizuna badago, freskotasuna eta hori guztia irudikatzen du nire ustez Asier Martinezek, ez? Einduna, nola eindun, inolako presiorik gabe jarrita bere buruan, honenekin lehiatuz, bere marka hobetuz, ezagik. Iruitze zait, emaitzakin batean nola egin duen garrantzitsua dala, ez? Gero ere izan ditugu estreinekoz aritu dian kirolarik, Asier Martinezekin batea, Odei Jainaga, Teresa Errandonea, Paulineado, eta iruitze zait horrek ekarriko dula etorkizun bat badagola euskal kirolarietan, ez? Eta hori ere berri on bat dala Tokiotik eramango duguna. Bi kirolari nabarmenduko nituzke, ez hain justu domina asko lortu dituztenak. Bakoitzak domina bat lortu du,
baina ez dira Caleb Dressel eta hauek bezala ba, domina sorta batekin etxera jundakoak. Alde batetik nabarmenduko nuke Simon Biles, berez Olimpiar Jokoen aurretik bazirudien izango zala joko hauetako izar nagusia, aurretik egin azun ibilbideagatik eta Tokion zuen aukeragatik, ba, dominak lortzeko eta ariketa berriak eta ikusgarriak eta barra egiteko, baina kasu honetan Simon Biles albiste bihurtu da, agerian utzi dulako goi mailako eta goi errendimenduko kirolariek jasaten duten presioa eta gero behaien buruko osasunaren garrantzia ere bai, ez? Eta batzutan goi mailako kirolariei buruz hitz egiten denean asko zentratzen da behaien emaitzetan eta nik uste taztu egiten dela batzutan persona bea, ez? Persona eta bere egoera eta kasu honetan hor sartuko genuke buruko osasuna eta Simon Biles bezalako kirolari batek mundu guztian erreferentzia eta horrelako ekitaldi batean Olimpiar Jokoak nun mundu guztian jarraitzen dian eta milioika lagune jarraitzen dituzten, ba beak buruko osasunari buruzko holako adierazpenak egitea eta horri garrantzi ematean ikustet importantea dela. Eta gero beste alde batetik nabarmenduko nuke beste kirolari bat, Anna Kiesenhofer, txirrindulari austriarra, eta kasu honetan bi bereizgarri ditu. Alde batetik bere soslaia. Txirrindularia da, garai baten profesionala izandakoa, baino profesionaletako ibilbideak eta lesioek eta gogaituta txirrindularitza profesionala utzia, segi dituzun txirrindularitza, baino bere kabuz gozatzeko, goi mailako txirrindularia eta orduan errendimendu ona eta ematezun, baino bere kontura ibiltze zen eta azpimarragarria da nola lortu duen urrezko domina emakumeen txirrindularitza proban eta bea bakarrik etorri da, talderi gabe etorri da, bea izan da Austriako selekzioa, ies egin zuen hasieratik, geho atzean utzi zituen ieskideak eta bakarrik iritsi zen helmugara. Eta nik uste badala txirrindulari bat eta kirolari bat nabarmentzeko mundukoa, gainetik txirrindulari eta kirolari izateaz gain matematikan doktorea, seguruna ez da Olimpiar Jokoetan eta bestelako lehiaketetan ikusten duen kirolarian soslaia. Jasan nabarmenduko nuke, Sifan Jasan, ba, pixkat iraupen probetan eman duen erakustaldiagatik, ez? 1500-etik 10.000-ra lehiatu zen, guztietan lortu zuen domina, eta iruditze zait, ba hori ez, nola lehiatu zen, azkenengo proba 10.000-koa nola amaitu zuen, ezagit, iruditze zait, hain proba diferenteetan ez, ba 1500-etik 10.000-ra pentsa ze aldea da hon, ez? Eta batez ere sailkatze probak egin behar izan zituen, kilometroak pilatu zituen. HDN-erako denbora gutxiago. Hori da, HDN-erako momentu gutxiagorekin, eta zerak ustaldi eman zuen, ez? Eta bestetik, nabarmenduko nuke ere bai, bueno, kirolari bat baino, bi kirolarin artean egon dan lehia bat, ez? Ledeki eta Timus, ez? Azkenen Ledekik, ba, bueno, behazan izarra igeriketa, baina, bueno, Timusek pixka bat itzala egin dio, ez? Eta iruitze zait hori ere kirolarentzat garrantzitsua dela, ez? Ba, azken batean egotea, ez batek dena menderatzea, ba, bai, kasu askotan gertatu den bezala, eta lehia horrek pizgarri bat ematen du ikusleentzat, kirolariak beraiek ere behartzen ditu, bueno, ba, bultzatzen ditu, behartu baino bultzatu hobeto prestatzeko, hobeak izateko, eta iruitzen zait hori ere garrantzitsua dela, ez? Ba, ni momentu zehatz bat baino gehiago geldituko nintzateke Euskal Herritik Tokiora etorritako kirolariekin aurrez aurreko eta zuzeneko harremana izan deun okazio horietan sortu dan giroarekin eta konfiantzarekin. Ze nolako naturaltasunekin eta zintzotasunarekin hitz egin diguten eta pixka bat lehiatu eta gero gure aurrean azaldu dana kirolaria baino gehiago izan da persona. Eta batzutan kirolariekin gertatzen zaigu ikusten ditugula kirolari bezala, neurtzen ditugu behaien emaitzen arabera, baina guk kasu honetan zortea izan dugu
kirolariaz gain pertsonak pixka bat behintzat ezagutzeko, eta nik uste geldituko nitzakela kirolarien ikuspegi humano horrekin edo. Bai, nire bai horrekin gehatuko nitzak eta batez ere islatuko nuke hori domina irabazi berritan eta dozenaka kazetariren aurrean pasa ostean, Maialen Txorraut gure gana, euskarazko edabideen gana gerturatu zanean, egin zigun irribarre horrekin, ez? Azkenean, beak badaki Euskal Herrikoak gehala, euskeraz entzutia, eta ez dakit, gertutasun bat, ez? Sentitzen da, inurruti, euskera, eta ni horrekin irribarre hori gehatu zait burun, ez? Azkenean, zuk esan ezuna, gertutasun bat sentitzen dute ere gurekiko, eta hori oso polita izan zen. Eta ja amaitu dira jokoak, gure jarduna ere amaitzar da, asteazkenean itzuliko gara Euskal Herrira, eta orain bai, sayonara. Sayonara Euskal Herria. Zenbakitan nabur genitzak Olimpiar Joko baketa izan, domina gehien irabazi duen herrialdea Ameriketako Estatu Batuak direla. Aurten ez ezik, beraik daude Olimpiar Jokoen historiako podimaren gailurrean, guztira 2500 dominatik gora irabazita. Estatuko purutan ere egin genezak errepasoa, guztira 204 diran, 41 Amerikar, 44 Afrikar, 43 Asiatiko eta 17 Ozeaniko. Atzera begirakoa egin dezakegu errekor kopurutan, podiumik gazteenetan, urre kopurutan, eta aholki gutzetan ere konta genitzazke jokoak. Azken urteetan, ohikoak izan diren Ipar Korea eta Rusia ez dira jokoetan izan esaterako. Orekan izarra izan dena, desorekatuta ikusi dugu aurtengoan. Haren burua eta gorputza ez zeuden sinkronizatuta, hainbat finaletatik kanpo ikusi dugu bails. Aholki gutzak ez, baina bandera zuriaren pean lehiatu dira refusiatuak. Ez dute bat ere bide erreza duki ez. Gaur arteko bidean izerdi asko utzi behar izan dutenak ere emakumeak izan dira. Lehen aldiz 1920an hartu zuten parte, eta aurten partaideen 149 izan dira. Lehen aldia da zenbakizko oreka lortu dena, baina beste hainbat esparrutan ikusi da desoreka. Aurten ere sexu abusuak eta erasoak titularretan ikusi baitira. Jokoi begira euskal kirolarien betaurrekoetatik jarri gaitezke. Txorrautek zilarrezko domina irabazi du eta zirkulua biribildu izan du. Kolore bereko domina kolkoratu dute futbolari euskaldunek. Eta podiumeko azken koskara igo izan dira eskubaloi jokalariak brontzea irabazita. Dominarekin alagabe guztiek dute Tokioraino iristeko bideagatik itxelesko meritua. Ondo idean, 3 urte barru Olimpiar Jokoen 30. Uztaila izango da Parisen, eta berriatik, 6. Uztaila jartzen jarraituko dugu.